En un principio la basura no constituía un problema para las instituciones guipuzcoanas porque en realidad la materia orgánica no existía como tal, sino que los caseros y las caseras que venían con su leche, con sus carros de leche todas las mañanas a todas las casas a repartirlo, eran las que luego se llevaban toda la cherrijana, que entonces se llamaba, para alimento de sus animales. A partir del año en que las instituciones cortan el suministro de leche por, según ellos, razones higiénicas y les obligan a llevarlo a las centrales lecheras y a envasar el producto, ese canal de devolución de la materia orgánica a los caseríos se corta. A partir de ahí entran los envases y empieza el aumento de la basura, y el aumento de la basura con multitud de envases y con una materia orgánica que nadie sabía lo que hacer con ella y que se tiraba a la basura mezclada con el resto de los componentes de la bolsa de basura. A partir de este momento la basura empieza a ser un problema, los vertederos que hay en Guipúzcoa se van colmatando y las instituciones preparan un plan de residuos en los que contemplan por primera vez las incineradoras. En un principio quieren construir 3 plantas incineradoras, luego viendo la realidad de las toneladas de basura que se producen, quedan reducidas a 2. En el año 2003 se aprueba la construcción de una planta incineradora en Urnieta y un poco más adelante se aprueba otra planta incineradora de dimensiones más pequeñas en Txingudi, que daría cobertura a Hendaya, a Irún y a Hondarribia. En Irún surge un movimiento importante con médicos y enfermeras que tiene mucha influencia en lo que ellos ven que es la incidencia que va a tener la incineradora en la salud de las personas que van a estar alrededor de esa incineradora. Se habla también de las consecuencias que pueden tener una incineradora que esté a menos de 2.000 metros de distancia de núcleos urbanos, que es lo que hace que mucha gente que igual no veía tanto el peligro, la incidencia que podía tener la incineradora en la gente, al conocer la incidencia en la salud es cuando se posicionan en contra de las 2 incineradoras. Ahí se forma una coordinadora donde se incluye en la plataforma de Txingudi la de Arnasa, otra que surge en Lezo con la proximidad por Txingudi y otra que surge también en Oiarzun por la misma proximidad a la misma. Y ahí empieza un movimiento que va con manifestaciones, con alegaciones al plan de residuos de la Diputación, con mociones en los ayuntamientos. En Urnieta, teniendo en cuenta que era un municipio de 5.500 habitantes, la primera manifestación que se convoca reúne a más de 1.000 personas. La respuesta de la gente es masiva y es de todos los colores políticos. Se pusieron mociones en muchos ayuntamientos y, así como en la calle, el clamor era general en contra, en los ayuntamientos cercanos a las ubicaciones también los partidos se movieron a favor de las mociones que presentaban las distintas plataformas. En concreto fue el PSOE. En Las Artes se pusieron casi en la cabeza de la manifestación reivindicando que en Zubieta no, porque consideraban que era
un terreno suyo y que estaba cerca de Lasarte y que no la querían, que era lo que iba pasando en todas las ubicaciones, que nadie la quería cerca de casa. Así como la de Txingudi no se mueve y continúa hasta que luego el Tribunal Superior de Justicia la invalida, la otra incineradora sí que va cambiando de ubicaciones según se va acercando a municipios que la rechazan y que se encuentran con el clamor general en la calle y que al final se ven obligados a cambiarlo. Se promueven manifestaciones, se llegó a hacer en el propio Landarbaso una fiesta con una concentración tremenda de gente y eso dio paso a que se desestimara esa ubicación y es cuando ya el ayuntamiento, ya en el 2006, propone la última ubicación, que es la de los Altos de Zubieta, que es la que en estos momentos todavía seguimos peleando. Guipúzcoa ya cuenta con el mapa que determina las diferentes instalaciones públicas de tratamiento de residuos. Un mapa, el Plan Territorial de Infraestructuras de Residuos Urbanos, que define qué infraestructuras son y dónde estarán ubicadas. En el plazo de 5 años se deberán tener en marcha todas ellas. La instalación estrella será la conocida incineradora de Zubieta, que en 2013 estará en funcionamiento. Este documento, conocido como el PTS, es de obligado cumplimiento para todos. Viendo que pasaban los años y cambiaban las ubicaciones, pero que las instituciones no daban su brazo a torcer, lo que se pensó fue también en crear una alternativa. Entonces la alternativa se materializó en un plan director, que fue un estudio realizado por más de 40 técnicos que estuvieron más de un año estudiando posibilidades, viendo formas de recogida de residuos y de cómo se llevaban en otros países, y entonces se hizo una alternativa. De hecho era una alternativa al Pi Group en positivo y no contemplando las barbaridades que pensaban hacer con la construcción de las incineradoras. Orduan, erakundetan egotea ikusi genduen beharrezkoa zela, horrela aurkeztu ginen hauteskundetan, udalean, nire kasuan Usuriko udalean, zinegotzi moduan sartu nintzen eta San Markoko mankomunidadean. Hortiken saiatu ginen, aurretiken teorikoki gure plan zuzentzailean jarri gendun hori, praktikara ematen. Aurren hartan baginu zen idea asko, baina gure idea horiek errealitate bihurtzeko nahi izan gendun ikusi beste lekuetan zer egiten zen. Horrela joan ginen aurreneko 2008an joan ginen Katalunia eta Balearetara, ondoren izan geha Italien ere, azken finean joan geha Lobainan, Bruselasen ondoen egon geha, izan geha hainbat lekutan ikusten toki bakoitzean zer egiten zen eta saiatu ginen honea, Gipuzkoara ekartzea ahalik eta ereduik hoberena, guretzako ereduik hoberena zen, hondakin kopurua gehien murrizten zuna eta birziklagarria dien atalak gehien gaika biltzeko aukera ematen zuna.
Atezatekoa jartzen danen, bezperoitan dana urduritasuna izaten da, jendea gondoi nahi du, baino ez daki asmatuko duen, baino berehala konturatzen da oso erresa dela, oso erresa dela, eta aurrena urduri oteatiken, azken finean ohitura aldaketa xume batek ze lorpena ekartzen duen konturatzen danen, arro egotea pasatzen da, ez? Emaitzak izugarri izan ziren, bat-batean, atezatekoa ezarri eta aurreneko hilabetean pasa ginen 128 gaika biltzeatik 176-ra. Atezatekoakin atal guztietan biltzen da kopuru handigua. Organikoa 6-8 aldiz gehiago biltzen da beste ereduekin baino, ontzi harina bikoiztu baino gehiago egiten da, papera 115-120 gehiago biltzen da, eta benetan izugarri jesten dena errefusa da. Kopuru aldetiken horrela da, baino kalidadetiken ere bai. Edukiontzien ereduan, azken finean, naiz eta edukiontzi koloredunak eduki atal bakoitzentzako edukiontzia tontua da, onartzen du dagokio materiala eta ez dagokiona ere onartu egiten du, arek ez du diskriminatzen. Baina eredu honek aukera hori ematen du, biltzailea pertsona bada azkenen diskriminazio hori egiten duna, eta biltzen duna dagokiona balin bada hori bilketa egiten du, eta ez dagokio materiala balin bada ez da biltzen. Horrek bermatzen du material guztien kalidadea hain altua izatea. Urteotako bilakaera oso positiboa eta oso pozgarri izan da, ez? Azken finean, gu hasi ginean, etzen jakiten atezatekoa zertzen ere, eta guk ikusita gendakan kanpon nola egiten zen eta ze emaitza lortzen ziren, eta hori honea ekarri gendun, kasu honetan usurbilera ekarri gendunen, jende askorentzat utopia bat zen. Etzakaten argi hori hemen egitea posible zenik ere, eta are eta gutxiago horrelako ekimen batek nola bate errauste plante baten proiektu bat mehatxatu zitzekenik ez. Guk konbentzituta genden baietz. Gipuzkoan gertatzen ari dana ez da salbuespena. Azken finean, bai hemen eta bai beste lekuetan, holako esperientziak inun ez dira azten hiri handietatik. Azten dira herri txikietatiken, eta esperientzia horiek, hemen gertatuan bezala, eraginkorra balin badia, zabaldu egiten dira, eta bestela bertan bera gelditzen dira. Eta esperientzia txiki horiek beharrezkoa dira
azken finean, herri handigoak nolabait animatzeko. Usurbil ez bazan hasi, segurazko Hernani itzan hasiko. Eta Usurbil Hernani eta orduan Oiartzun itzan hasiko eta gainantzeko etzien hasiko. Aurreko legaldian 4 udalerri izan ziren hasi zienak, legaldi hontan ja 34ek esan dute nolabait bilketa eraginkor bat jarriko dutela. Baina horrek nahi ez dela ere beste udalengan bere eragina du. Eta eragina izango du oandiken handigoa dat emaitzak ikusten direnean. Eta horrek azken finean presioa egiten du gaizki egiten duen hoientzako nolabait neurriak hartzeko bere eredua aldatzeko. Hau gera ezina da, azken finean atesatekoa olio tanta bezala zabaldu da eta zabalduko da. Ez du izan behar derrigorrezkoa sistema bakarra hobeintzat hemen egiten den moduan. Azken finean guk argi eduki behar ditugu helburuak. Zein da helburua? Helburua beti izan behar dugu zero zabor lortzea. Orendaien kasua hor dago. Ez da hemen egiten da atesatekoa, baino helburua berdina da. Eta zer egin duten, hasteko materia organiko guztia beraiek kudeatu, herritik atea gabe, autokomposta eta konposta komunitarioan bidez, auzolanean egindako konpostajearen bidez. Hilabetetik bestea, hondakinen erdia o gehiago murriztea lortu dute. Hor ez du esan nahi kanpaina izugarrik egin eta lortzen deula puntu erdi bat o puntu bat hobetzea. Ez nahi gara, 50%, 60% lortu dutela hilabetetik bestea murriztea. Hoi bakarrik ez, organikoa eren bila ez balin bada jun behar, kudeaketa propioa egite balin badute herri horretan, gainantzeko atalaen kudeaketa izugarri merkatzen da. Zergatik, ontziarinako paperaen bila eokituen behar dira azpigitura, baina prestatze balin bada eta kamioia hilen behin junda nahikoa balin bada, azken finean herri txiki horrek sortzen duna, horren kostea oso txiki izango da. Hondakin konpurua izugarri jeistea, ondo kudeatzea, birziklatzeko gaika biltzen dana izugarri jotzea, errefusa 110 ingurun gelditu da orain dainen, eta kosto askoz ere txikiagoarekin. Etxeko konposta jaren bidez, o auzolanean egin daiteken konposta jaren bidez, azken finean, hondakin izaera izan aurretik, organiko asko zirkuitotik atereaz, azken finean hondakina izan aurretik kudeatuta gelditzen da. Konposta lortzen da, produktu interesgarri bat azken finean baratzagintzan edo jardinaritzan erabiltzeko produktu preziatu bat lortzen da, arazoa ematezun hondakin batetik. Hori da leku guztietan garatu beharreko gauz bat, edozein sistema jartzen dela ere, ikastola eta ikastetxe guztietan bultzatu beharko litzeken neurritako bat, nahikoa da metro karratu bat jardin daudun leku guztietan egin behar litzeken gauza. Hori da ingurumenentzako egokiena eta konpostatzen duen herritar horrek ekosistema mailan izugarri irabazten du eta gainantzeko atalentzako ere izugarrizko adibidea da eta adibide oso eraginkorra. Gipuzkoan aitzindariak izan gea neurri batean nolabait bilketa eredua eraginkor bat martxan jartzen, baina baita ere izan nahi dugu aitzindariak tratamendu mailan. Sortzen den
hiri hondakinen 100% tratatu behar. Tratamentuan bidez lortzen baldin baigea hondakin arriskutsuak, adoste plantarekin gertatzen den bezala, ez gea betetzen ari prebentzio hori. Sortzen ari gea leheno zuena baino arrisko handioko hondakinak. Eta gure ereduarekin hori ezinezkoa da. Beti tratamendun bidez lortu behar deuna da, tratatu aurretik baino arrisku maila gutxitzea. Tratamentu azpiegiturak bai egin behar dira, hondakin kopurua 100% tratatu behar da, baina tratamentu azpiegitura hauek malguak izan behar dute, ezin digute baldintzatu. Gure tresnak izan behar dute, baina berai ezin digute hondakinen kudeaketa baldintzatu. Gipuzkoa Zero Zabor taldea 2010ko ekainean sortu zen, ilusioz eta gogoz hondakinen gaiari ekiteko asmoz. Sorrera nondik datorren, errauste planta behin betirako Zubietan kokatu zenean, nolabaite herritarren artean etsipenerako joera bat zegon, desmobilizaziorako joera bat, ez dago ezer egiterik, hau ere egin ingo dute. Aldiz guk oso garbi geneukan hau gelditzeko aukera bat zeudela, baina horretarako sustraietara jo behar genuela. Hondakinen arazoa aztertzera eta arazo orokorrak bilatzera. Sorreratik taldeak Gipuzkoa mailako zabalkundea hartu zuen, hala nola Donostian Zubidon taldearekin, Zarautzen, Zumaian, Usurbilen eta Oñatira iritsiz. Alternatibak eta aukerak mahai gainean jartzaren ondorioz Gipuzkoan zehar Zero Zabor taldeak zabaltzen joan dira eta gaur egun esan genezake 30 talde inguru daudela eta horrek ilusioa eta aukerak sortzen ditu Gipuzkoa Zero Zabor lurralde izateko norabidean. Zergatikan flash moba eta horrelako mobilizazio ereduak aukeratu genitu, alde batetik dago taldea, osatze ginen Gipuzkoa Zero Zabor eta hor inguruan moitze ginen lagun taldea edo lan taldea oso irikita zegoela horrelako idea berrietara, Zero Zabor movimentu berri bat zan Gipuzkoan, eta aldi berien berritzailea ere bai, eta nola baite perspektiba iriki batekin. Eta gero baita ere, movimentua movimentu global bat dalako. Hondakinak sortze ditugu pertsona guztiok, baina ez bakarrikan euskaldunak, munduko herrialde guztietako pertsona guztiek sortze ditugu hondakinak, eta arazoa globala da. Eta arazo horri irtenbidea globalki bilatzen ari zatzaizkie toki guztietan, herrialde guztietan, eta guztietan dago nola baite Zero Zabor mugimenduak edo horrelako mugimenduak kontzientziak gero eta zabalagoa eta gero eta edatuagoa dalako. Beraz, guk hau bai hasieratikan ikuste ginen nola baite mugimendu global baten espresio lokal bat bezala. Papel albala berri zen pastetan begietan, gebeltza begietan, enau alare itxutuko, atezate bilatut azkenean ikusi dut, argia ikusi dut.
hau da momentua, elkar gaitezen, berandu baino lehen iritsi da, hau da momentua, erabaki, ez pasatzen utzi, ez pasatzen utzi, berandu baino lehen, hartu nahi dut arnaz, hartu nahi dut arnaz. Horren nahi dokian ederreak guztiok batera hartu bazanaz. Horren nahi dokian ederreak guztiok batera hartu bazanaz. Hartu nahi dut arnaz. Hartu nahi dut arnaz. Flashmob ezelako proposamenen aurrean zalantzak egon zeuden, baina bestalde batetik bageneukan ilusio osua, ikusita baita ere, munduko beste tokietan horrelako gauzak funtzionatze dutela eta gu ere ez gehala hain ezberdinak, eta bestalde batetik errauskailuaren mehatxua oso bizia dalako eta herritarrei protagonismoa ematen geniolako nolabait erraustegiaren aurka eta hondakinak hobeto kudeatzeko prozesu horretan, ezta? Beraz, eredu batetik bestea mugitzeko transizio horretan herritarrei behaiei protagonista izateko espazioak irekitze genioen, eta noski jakina ondo egin nahi duten herritar guztiak hor leku bat aurkitu zuten, bere leku aurkitu zuten, eta berriro frogatu ginen herritarrengan konfiantza ematen danean herritarrak erantzute dutela eta konfiantza hori bueltan etortzela. Talde bezala ekimen ugari egiten ditugu. Azken finean gizarte eragile bat gea eta gizarte eragile bezala gure lehenetako helburuetako bat informatzea da, ezta? Herritarrei gaiaren informazioa helaraztea. Horretarako hitzaldiak, erakusketak, informazio postua jartzen ditugu. Horrez gain, argi daukagu herritarrok erakundeetan ere hitza izan behar dugula, eta horregatik Gipuzkoa Zero Zaborrek bi ordezkari ditu. Bat Gipuzkoako hondakinen elkartean eta beste bat aholku batzordean. Guretzako herritarron hitza eta beharrak eta nahiak mahai gainean egon behar dutelako. Talde horietan parte aktibo hartzen dugu, bai informazio eskuratuz, baina baita ere proposamenak mahai gainean jarriz. Horrez gain, urtean zehar, hainbat ekimen antolatzen dituzte herrietako Zero Zabor taldeak, eta guk Gipuzkoa mailan ere hainbat ekarpen egiten ditugu. Hala nola, 2011an flashmoba antolatu genuen, eta 2011an hementxe bertan, Zurriolako hondartzan, mosaiko erraldoia egin genuen. Eta guztietan goaz gehituz. Mugimendu honez zerbait baldin badu horixe dalako. Jendeak mezua jasotzen duenean bat egiten duela. Eta inkretxendo doan mugimendu bat da. Eta ziur gaude horrela joanez helburua lortuko degula. Gipuzkoa Zero Zabor lurralde izatea lortuko degula. Flashmobean inok pentsatzen zuenean 2000 pertsona jarri genituen zubietan dantzan. Eta mosaikoan ia beste 5000 pertsona jarri genituen dantzan. Era koloretsu, alai, eta aldarrikapena beti horregonez, baino gogoz, indartsu, parte hartuz eta ilusioarekin. Eta irrifarra ahoan, beti galdu gabe. Gure taldeak momenturik txarrenetan ere irrifarra ez duelako galdu, eta badakilako eguneroko lanak eramango gaitula azken helburura. Bai, denak grisa. Bagoaz, Fandangua, hortxe duzu fandangua, geure gustukoa. Hortxe duzu fandangua, geure gustukoa.
Gipuzkoan gure ekimenak burutu arren oso garbi daukagu mugimendu hau orokorra dela, globala dela eta mundu mailakoa dela. Eta norabide horretan ere harreman asko izan ditugu Europa mailan. Eta Europa Zero Wasteekin harreman oso zuzena dugu. Beraiek gure lanaren esker bezala 2012ko udaberrian Donostian Europa mailako kongresua burutzea erabaki zuten. Eta ekitaldi hori bera baliatuz sare horretan txertatu ginen. Horregatikan, Gipuzkoatikan Europara ere gure ekarpenak egiten ditugu eta Europako ekarpenak ere jasotzen ditugu gure herrialdean txertatzeko. Bueno, Ainhoa, eta Zero Zabor movimentu balimada, movimentu global bat mundu mailan ematen dena, eta Zero Zabor idea balimada, hain idea erakargarria danok ados gaudena, Gipuzkoan ere movimentu hau elikatzen eta hasten jarraitu beharko dugu, ezta? Bai, gu Gipuzkoa Zero Zabor bezala ez daukagu dudarikan, eta horretan ari gara. Eskatzen duguna da Gipuzkoako eragile, elkarte, herritar eta erakunde guztiak norabide horretan lan egitea. Ziur gaude Gipuzkoa Zero Zabor lurraldea ikusiko dugula. 2013ko azaroaren 13an, GHK eta errauste planta ereki behar zuten enpresen arteko akordioarekin, errausketaren aroa amaitutzat eman zuen mugarria jarri zen. Akordio horrekin, behin betikoz, bertan behera geratu zen errauste plantaren proiektua Gipuzkoan. Gipuzkoa Zero Zaborrek, nik ere erraustegia gelditu dut jaialdia antolatuzun Usurbilen, bidelagun izan dituen eragileekin eta herritarrekin batera, lorpen handi hau ospatu ahal izateko. Errausketaren aroa bukatu eta Zero Zabor aroaren hasieran gaude. Bidean genuen oztoporik handina errauste planta herritik kentzea lortu dugu. Eta orain bidea libre daukagu eredua bere osotasunean garatu eta muturreraino eramateko. Guztion elkarlanarekin hori lortzea posible da. Bide honean goaz.